eta burun gaini Bokarda eger bat zuk ere bardin baziru Gaztetasun eger bat Neskatileko gatzeko Biloi polit bat zuk ere bardin baziru Gaztetasun eger bat Neskatileko gatzeko Biloi polit bat Amorosak behar duke izan lotxagabe Gaia zebilkia ezuken erabe Egunaz ebiltia desore leike Xoriak ere oro aier sobirabe Egunaz ebiltia desore leike Xoriak ere oro Barkian eta ikusi zeun ortzarian Ama berorrek ez dauela nahi neure osasunik etxian Bihotz ilunak egiten jataz argia datorrenian Urten daik mutil alako bentanarian Ama neuriak urten da gixan kanpora sospetxerian Bueno, kuriosoa da, behintzat aipatzen da harremana, ez? Kasu honetan, nola ez da, konsumatu egiten da, kasu honetan Eta, hoxe ez, mutila dago, garia saltzen, zokan edo, eta neskak etortzen dira, garia zenbaten daukan, ez? Bueno, azkenean etortzen dira proposamen sexual bat egitera, ez da? Eta mutilak hartzen du, guantea, ez? Eta esaten die, ez, bestietako dirutan, baina zuretza lastan trukien. Orduan tratu egiten dute, etxean gelditzen dira, aprobetxatuz ama laban dela, ama joan dela arropak garbitzera. Lehen labadorak eta noski ez zeudenez, joan behar zen, putzura, ura, zehatu, garbitu, orduan izaten zen, 2 ordu, 3 orduko lana, ez? Hartu, maindireak, erropa guztia joan, garbitu, zehatu, jabonatu, gero, ondo zehatu, gero, aklaratu, eta gero etxera etorri, ez? Orduan, hor bazan margen pixka bat, ez? Ama joan da labara, etxean ez dago inor, pun. Baina ama labatik etorri da eta harrapatu ditu etxean, ez? Neska mutilak. Eta, klaro, galdetzen dio, argia itzalita dago eta galdetzen dio alabai, zein da dagoana etxean mutil usaina etxean esaten du, ez? Hartu du usaina, eta alabak esaten dio, auzoko Katalina dela. Eta amak esaten dio ez, horrek bizarra daukala okotzian, hori ez dela Katalina Esaten dio, alabak, mesedez ez pizteko argia, ze bihotz ilunak izango ditula, bueno, sopontziok emango diola bestela, eta mutila bihantzen du lehiotik, eta ematen du salbatzen direla hortan. Hori ere, oso gai edatua kantu tradizionaletan, neska mutilak, eskalerapian, eta gurasoak ez dakin nun, eta hori ez, gurasoenetik iesi edo iskutuan ibili beharra harremanak izateko. Bueno, bakit dago ez da hain ezaguna eta zaila izan bat pixka kantatzea, baina ni batzen zarte, bai. Egun batian nibanen guan, kostela kostel saltzian, nibanen guan, kostel saltzian, ez babegari saltzian. Irudamatxu etorri ziran, bata bestien hartzian, hirugarrenak pregunta eustan, gariak zegan zirian. Bestiendako dirutan eta zeuretzat lastan trukian,
gizula lotxatu arren, horrela plaza betian. Horrelan bere, esan bazeustan, leku sekretu batian. Gariak eta zeutan eubere, han konponduko gindian. Ama neuria labarako da, goiz edo arratsaldian. Paseito bat emoidakezu, ama labandan aldian. Ama labati edorri eta mutilu zaina etxian. Ana Juanixe, zein da dagoana etxian. Katalinatxu auzokua da, beroi labandan artian. Ez dona hori Katalinatxu, bizarra dago gozian. Ametxegin itxas gizona, amets zure ametsa gertau leikela. Berriz etorriko zera Ondarruko kaiera, handokazu maitea, itxaroten dozuna. Berriz etorriko zera